Akordio hau aurrera eramateko konpromisoa hartzen du EH Bildu gaur Gernikan, berriz ere. Baina beti ere adostutako printzipio eta oinarripean egin behar den garapenaren aldeko konpromisoa hartzen dugu. Berriz ere azpimarratu nahi dugu. Erabakitzeko eskubidea da euskal jendartea ardazten duena. Gure bizitza politikoaren, ekonomikoaren, instituzionalaren edo kulturaren gaineko kontrola izateko aukera ematen digun eskubidea da erabakitzeko eskubidea. Berdintasunean oinarritutako gizarte askeagoa eta justuagoa eraikitzeko erronka partekatzeko eskubidea da. Eta zentzu horretan tresnak ematen digu, jendea enpoderatzeko eta ahalduntzeko eta beste motatako politika sozialak egiteko. Burujabetzarik gabe ez dago aldaketa sozialik. Erabakitzeko eskubidea errespetatzea, herri hau errespetatzea besterik ez da. Baietz esaten diogu beraz akorde honi, argi eta garbi, baina irmotasun berberaz esaten dugu, ez dugula betorik ez da inposiziorik ere onartuko. Herritarrek modu libre eta demokratikoan gure herria autoeraikitzeko, erabakitako ahalmenak ukatzeko helburua duen beto eta inposizioak ez ditugu inondik inorarez onartuko.